Nola lortu norbeak bere koherentzia, alegia sentitu pentsatuta egin gauza bea izatea, edo bihotzan benetan dakigun agindua bezala iritsi dadila zerebrora edo garunea eta garuna kaso intzala. Nola? Aukera eraginkor bat, begiak itxi, edo ereki, eta irudikatu, imaginatu, bihotzetikan arnasa hartzen egala. Arnasa hartzen dugu, eta bota, imaginatu edo irudikatu bihotzetik sartzen dela eta bihotzetik atetzen dela. Hau da, lehenengo pausua. Eta arnasoi hartzengan edo aigan une hortan, bigarren pausua jarriko. Gure gustoko zerbait sentitu. Persona batengan dugun maitasuna, persona batekiko sentitzen dugun maitasuna, edo, ez dakit, txitu batekiko, edo aberetxo edo kume batekiko sentitzen dugun konpasioa, edo goxotasuna, edo paisaje batek ekartzen dugu lasaitasuna, bihotzan balorik. Eta ohartuko da, gu hoi lantzen jongo gala bihotzetik eta bihotzan eremu elektromagnetikoa gu metro bat arago iristen den, eta eremu guzti jartzeuna aragiz kanpo eta bar, garunea agindu ematen hasiko da. Eta garunak erantzun ingo du. Hormonak, kimika, eta bar bialita gorputzea. Heart mat, utziko dut, lotura edo nondikan aterauten hau, eta merezi du hau lantzia. Eo zein honetan inditek esan duten bezala begiak erekita edo itxita, hoi bai, funtzionatzeko inin behar da. Eta ez du mugik, jontzatxezke persona batekin izketan lasai arraio, eta bihotzetikan, erra.